Txina zaharreko ipuina. Susmoa. Gizon batek bere aizkora galdu zuen. Sinetsita zegoen lapurtu egin ziotela. Eta lapurra bere auzokidearen seme gaztea zela. Erreparatu egin zion gaztearen ibilerari. Lapurren ibilera berbera. Erreparatu egin zion gaztearen begiradari. Lapurren begirada berbera. Erreparatu egin zion gaztearen hitzegiteko moduari. Lapurren hitzegiteko modu berbera. Erreparatu egin zion gaztearen gainerako kontu eta gauza guztiei. Lapur gentilajeak izan ohi dituen kontu eta gauza berberak. Gizonak ez zuen zalantza izpirik, gaztea zen lapurra. Baina egun batean, aizkora aurkitu zuen basoan, gizona joan oizen basoan. Basotik etxeratzean, gaztea ikusi zuen. Eta orduan, gaztearen ibilera, begirada, hitz egiteko modua, eta gainerako kontu eta gauza guztiak ez zitzaizkion iruditu lapur gentilaje horrek izan ohi dituena, ez da urrik emanda ere.